eta, bueno, pentsa, baldin baitugu, ez, momentu honetan 10 gradu, pentsa hemen bildu direla graduko 6 hilabete bakoitzeko proiektu guztiak. Guztira bildu ditugu, 30 bat proiektu lan edo. Eta gaur denen aurrean aurkezteko momentua da, ez da? Gaur da eguna bere, unibertsitateki, ez, lehenengo mailako kide guztiei erakusteko, eta baita ere izango ditugu hemen batxilergoko ikasleak guztira, pasako dira 700 pertsona baino. Da txikitan arbela etatzen ginean bezala besteei egindakoa erakustera. Arbel erraldoi bat. Arbel erraldoi bat. Kontuan izan esan duzu 6 hilabetero aritzen direla proiektu ezberdinekin. Proiektu hauekin, gaur aurkeztuko dituzten hauekin, noiz hasi ziren ikasle hauek? Bueno, kurtsoaren arabera batzu dira motxagoak edo luzeagoak, baina batez beste 6 aste. 6 aste emate dute. 6 aste. Gutxi gora bera orduan. Eta gaur orduan gainerako ikaslei erakusteko eguna izango da, eta batxilergotik ere badatoz, ez dakit, igual pixka bat ikustera unibertsitatean ze aukera dauden edo? Hori da, bueno, azken batian, ez, jakiteko zer egiten da, zer dan ingenieritza, zer egiten da ingenieritzan, zer darako gai izango diren, hori ikusteko. Hemen ikasten diren karrera guztiak ingenieritzari lotutakoak dira? Hemen Oroneideon ikasten dira, bai, hemen dauzkagu bi ingenieritza, energiaren ingenieritza eta ekoteknologia industrialak, eta gero, bueno, Goierrin eta Arrasaten beste ingenieritza guztiak. Orduan, batetik aidianak erakuste dute, eta bestetik etorriko dianek, agian ere, horre, bueno, zeuze deskubritu dezakete, ez da? Agian zalantza dutenek zer ikasi nahi duten, edo? Hori da, eta baita ere askotan ez dakite hori, zer dagoen gauza askoren atzean eta horrei pista bat emateko. Gero beste galdera importante bat izaten da, jatin ez salida. Osa, jendeak badu, aurkitzen du lana, gero, bai, izaten dira. Ni ez nago hemen polizia egiteko, baina egia da bai. Egia da baiet, eta momentu honetan enpresa gainera, bakizu asko aitzen nahi gea, ez da? Belaunaldi relebo bat eman behar dela, eta gazte jendia behar da, gure enpresetan. Bueno, ari naiz ikusten, gazte jendea aipatu du Javi Oiartzun irakasleak, gazte jendea ari naiz ikusten, sagardotegi batean. Ingenieriak dira nagusi, Idoia egunon. Egunon. Ingenieria zarazu, okerez banaiz, ingenieritzak ditu milioi bat adar. Zuena zein da zehazki? Gurea diseño. Bueno, industria diseño eta produktu garapeneko ingenieritza. Wow. Industria diseño eta produktu garapen ingenieritza ikasten ari zarazu. Bale, gutxi gora bera zertarako balio du horrek? Ba, bueno, diseinatzen ditugu produktuak, ez? Azkenean, begiratzen dugu apur bat alderdi mekanikoa eta hola, baina baita estetikoki eta galantzen ditugu produktu desberdinak. Ados, alere hemen eta zuek aipatu duzuen moduan, sagardo botilak ikusten ere ari gara. Asier, nolatan otu zaizue zuen proiekturako, sagardo botila bat ardatz hartzea? Ba, sin más, hasi ginen analizi bateaz, eta gauza zan inbi genule botilie, eta sagardue hemengo produktu izen da, idea hona iruditu diakun azkenien pro inbierzan, eta ondo. Alegia, hemengo hartu horri beste bueltatxo bat eman eta berritu egin duzu nolabait. Bueno, lankideok, entzuten, oso ondo entzuten dugu. Zanga bedoa, guztia streamingez ikusten ari garela, meuren YouTubeko katean eta bai, zer? Antxon, zein den proiektua, zer den aportatu dutena, zer diseinatu dute? Nolabait, maia jarri dut. Bale. Eta orain, Manexek kontatuko digu hori guzti. Eguno, Manex? Bikainki. Konta iguzu, zuen botellaren berrikuntza zertan den. Ba, ikusi gendun hasiera baten, sagardoan mundua dauela bastante estankauta. Orduan gukin gendun... Hori sagardo gilentzako errekadutxo bat, Orduan gukin duen botellan esperientzia berritu. Sagardoa zerbitzeko botellan diseño aldatu eta baita sagardo edaten zaizen bitarteko momentu hori aldatzeko botellan gehitu gauza batzuk dala personalizatzeko botellan uneko 70 alda dibujeu. Zuk aldozu pintxau klariona bidez eta orduan aldozu personalizau eta regalau moduen. Eta gero pentsau gendun bebai, ikusi gendun zelan hasi zien sagardoari limoia gehitzen. Honek zelan da, zerbezakin zelan hasi gehitzen mora eta ez da gizertzen gupe sagardoakin probu gendu zen olako gauzek eta tala dugu gama bat izango litzekena moduen. Osea, sagarratler bat izango litzateke? Bai, tankerako zerbait. Limoia eta tankerako matizak ere badituena. Botila honek izenik badu? Bueno, egin duen botella azkendun izendatu, baina bai gure marka, 3 arima izenakin, izango litzekelako, gure sagardo egongo litzekelako, 3 sagar mota ezberdinekin inda. Orduan, 3 arima aukiko lukize. Eta hemen ere 3 arima, ikusi, ingenieritzaren zerbizura jarrita. Beraiek ingenieriak dira, zu zara definizioen ingeniaria. Hori da. Definitu mesedez Manexek eskuartean daukan botila hori. Bai, botella estandarra da, berde garden hori, ez da? Betiko sagardo botila. Bide gehiagirik ematen ez duena. Hau, 3 arimaren botila, askoz harinagoa da. Garraiagarriagoa, alegia batetik. Esan bezala, badauka alako gainazal tizatxu bat edo, esango dugu. Tizatxua? Arbel ez. Karo, bai, klarionarekin idazia izateko gero. Eta hori personalizatzeko aukera ematen duena, sokatxo batekin etiketa jarrita dauka, alegia. Manexek ondo esan duen moduan,
Sagardo gilen mundua. Bueno, badauka alako relajo bat, ezta? Bueltatxo bat emateko beharra. 3 harimen botila da, sagardo gileek behar dutena. 3 harima! Bai ikusten da, pizka bat luzeagoa dela, estilizatuagoa. Hori zer da, eta luzeagoa. Eskantziatzeko orduan edo botatzeko orduan errastasuna emateko edo. Jomotzen batezen ari dena gutxi gora berazuk esan duzu, sagardoa zerbitzatzeko esperientzia hori ere aldatuko duela, nola? Ba, ikusten dan moduen botellan dekogu parte bat aldatute, dana eskuekin hogatzeko moduen... Orain arte, sagardoaren botilaren ipurdia edo zena hori aldatu egin duzu. Hori aldatu egin dugu, apur bat ergonomikoa baiteko errezau zerbitzeko eta botella luzatu eta estutu ez urtetako hainbeste golpien. Errezau itxeteko, para los principiantes, errezau itxeteko zerbitzen. Eskantzia zerakoan edo zerbitzerakoan egin diren triskantza guztiak amaitu dira. 3 harima botilarekin, erostazue 3 harima botila. Oraindik ez dago merkatuan, Jon? Ateratzen denean, oraindik ez dago merkatuan ez horregatik. Ateratzen den, egon adi! Hauen ingenieritzarako talentu eta gure komunikazioako talentua batuko baditugu, mundua konkistatuko dugu. Eskerrik asko, Bai, zeuei. Hau izan da dena, momentuz lankideok. Anjon, eskerrik asko. Entzuten da? Bai, Anjon. PBL-eko fotokoletik konexioa etengo dugu. Esker, Sagardo. Oso estilosoa da. Wanderlesionen garaian be, berazan, estilosoena, hile luze horrekin. Oso ondo geratzakako gainera. Hori da. Eta hori hile motzaz be, oso dotorea da tipoa. Eta, gutxik ikusi da horre, badauela zer atara. Eta, bere izango da Harry Styles gutxi. Akaso karteletan hemenik aurrera ikusiko dugu Gucci, Harry. Gucci, Harry, hori da. Emma, Harry Gucci. Zabaltzazu, hori da. Harry Gucci. Bueno, Harry Styles Leicester karteletan ikusiko dugu. Eta estilosoa be, gure Emma Watson aktorea. Barkatu, Bitxori, gaur PBL-dei ospatzen ari garenez, saiatu behar genuke, ingeniaritzarekin loturaren bat bilatzen. Celebritien atalean. Errexe ingo dugu hainoa, zuk kontatu albistea. Ta zukein lotura. Jonek ingo du lotura. Ingeniaria. Oso, eskerrik asko Julen, laguntzagatik. Venga, Emma Watson aktorea atzo komentatu ginen hemen ez, Miramonen, tatuaje bat egin dauela. Garity Ferren erakutsi dau bere tatuajea. Time's Up agertzen da. Eta, faltsua da. Ez da reala. Hombre, ez, txoin, egon pixka bat. Atzo zuek momenturen batean pentsatu zenuten benetako tatuak batzela, bai? Eta pentsatu nagoen, begiratu zenuten ondo argazkiat. Kalkamonia hundi bat zen. Ez dira, konturatu. Jon, lotura teknologikoa? Frogatuta geratu da, gainazar batek bestearengan eragiten duen marruskadura indarraren ondorioz, tatuajea ezabatu litekela. Zer artisti. Horpegi jauketzen. Bai, faltzua da. Nik enekisen, eta jende asko sinistu zoan gainera, kritika jaso zituen, Time's Up, jarteagatik, bere besoan. Nik ez dakit nundik datorren kritika hori. Eta zertzen igual egineko una jenaz edo horrela. Bai, kalkamonia bat. Kalkamonia bat, bai. Eitzen dauen enpresa da. Eta ontsa daue 3 Barbie berri aterako dituztela. Emakume oso interesgarria. Barbie oraindik ere existitzen da, esan nahi dut. Barbiak eta kuketxetan eta badauzkagu panpinak, baina oraindik ere jartzen dute berriak egiten, ezta? Bai, berriak badaz, baina betiko Barbiak izaten dira. Kasu honetan Matelek proposatzen ditu 3 Barbie berri. Historia egin dauen 3 emakumeetan inspiratutako Barbiak die. Amelia Earhart, hau da Atlantikoa hegazkinan zeharkatu zauen lehen emakumea. Katherine Johnson, NASAn lan egin zauen lehen emakume baltza. Eta Maurizia. Ez. Belen Esteban. Ez duzu asmatuko utzi. Igual bai, pentsa hori. Marie Curie. Ez, venga, izanik egin behitu. Pista bat. Frida Kahlo. Oso ondo, Edo! Bai, Frida Kahloren Barbie atarako daue, eta, beste bi hauen, Amelia eta Katherine Barbiak. Hombre, bai. Nola ez ez, bai. Bekainarte, zabalak dauzke. Txen, esan dugu 3 personaia hauen Barbiak aterako dituztela, Barbie historikoak izango dira. Nola egingo dituztean, Jon, Barbie hauek? Hori da. Egitea baino gehiago hemen argi geratu da, produktuen diseinua merkaturatzean, eta nolabait horrek dakarren prozesu guztian, ez da? Zure errua izan da, Jon? Alako garapen eta, ez da, zera bat. Ez da? Que bende humo. I geide esan. I eta ge, kasu eta. Irudimena eta garapena, Barbie enpresa. Bale, ja? Bai, oso ondo. Argazkia jarriko dugu, zaretan oso politia dela, eta asko gustau jaku Matelen ideia. Eta eskontza batekin amaituko dugu. Eskontza, errege eskontza. Monako nahi, no? Monako. Eta hau, nik uste jende askok
Bueno, hasiera baten osasun arloan gaitxik hasi nintzen, baina gero ez, gero igeriketa beste pertsona bati ematen diona ematen dezta, ez? Ez daka berezitasunik, azkenian ja errendimendu munduan sartzen zarenean, osasuna alde batera usten dozu eta ja dinamika horretan sartzen. Zein da zure marka, Ander, zein da zure fuertea? Nik, aritzen nintzen un bizkar eta un bular proban, batez be un bizkar. Horre, ibiltzen nintzen topera. Nintzan esaten duzu iraganean. Bizkar. Bai, ibiltzen zinela, alegia. Bai, ja utzita, marken moduan. Baina ez igeriketa erabat. Bueno, aurten esan, espero baina gutxi hoitzen do. Gutxi bat alde batera utzi izateko zein da, Ander? Batez be, denbora falta, beste proiektu batzuk ditut buruan, eta azkenean hori, danera nahi heltzen, eta erabaki dut aurten beste bideo bat eramatia, eta ikasketetan eta lanian zentratzia, eta hori. Beraz, orain arte, Ander igerilaria ere izan da, hemendik aurrera ze izango da, Ander? Bueno, orain ikasten nago, tesis doktoral bat diteko asmoakin, eta gero lania nago. Zeren inguruan edo, esan dezakegu? Kirologo keituan. Kirol zientzia ikasi dut, eta horretan, mundu horretan jarraitzen dut. Markel Alberdik ere egin zuen behin txikitan, salto piztinara. Bai, heldu zaun nire momentu, bai. Eta ez zara geratu Rioko Olimpiadetara iritsi arte. Bai, gisa esan, helburu bezala ez dut euki txikitati. Ni txikizan, ez beti izan dut, txikitan ez nintzen oso ona. Gero pizkanaka guztu hartu nion, eta gero ez da ordu gehiago, gero ez da metro gehiago, eta azkenian heldu nitan. Beraz esan dezakezu, ez dela bat jaiotxe baizik eta egiten dela horrela. Nik esaten dut, zerbait eukiko neban, baina ez da behintzat nire fuertia. Nire fuertia izan da lana eta gora begira. Eta estiloen zein zen zure fuertea, probarik onena, luze... Eun libre izaten. Libre. Utzi uretan eta egin dezala igeri duena. Eta ikasleen artean gaudenez, Anderri galdetu eguna, eta zure ikasketak aldi berean ze izan dira? Nik ingenieritza mekanika atera dut. Hola! Ontxe bukatu dut, azkenean luzatu inbiar izanean, inbeste entrenamentokin eta ezin salako nik behintzat ezinean 4 urtetan atera. Baina, ja bukatu dut eta ja lanian nabil bai. Ez mundu hortan, ez jatalako asko gustatzen, erabaki dut bai, oin erabaki momentu bat danez, ingenieritza eskatala inbeste gustatzen eta hortzen nabil nire bidea itzen. Eta posible da, biak egitea, kiroleta, inbeste dedikatzea eta... Posible da, azkenian indot, orduan posible da. Ordua sartu ditzu dala eta baina, azkenian, ez dakizu, bakoitza nahi da bena itzen badozu. Faltan botatzen duzu, entrenamentu, olimpiadetara joan aurretik egongo ziren hor entrenamentu oso gogorrak, egun gogorrak, aste gogorrak, hilabete gogorrak, ez? Dieta zorrotzak. Bueno, azkenian... Ordu asko esan nahi dut, ez? Bizitza gogor bat eramaten genuen, ez? Faltan bota, batzutan nik adibidez, txapelketa puntu horretan, ez? Adrenalina puntu hori botatzen dut. Hori bai faltan botatzen dut. Entrenamentuak bai, asko, Hora no beto nahi. Egisa gogorra dala, baina oso politxa bai. Azkenean oso gogorra bai da, azkenean ez da bakarrik entrenatzen dituzun 8 orduak. Nola izan zitekeen olimpiada aurreko egun normal bat, entrenamentu normal bat? Goizeko ze ordutan hasi, ze ordutan bukatu? Goizeko 7:00 horrengo genitxun 3 ordu eta erdi. Igeri eta pesak eta danetik bizkat, gero deskantzua... Masajek eta olare bai jaso. Hori jasotzen dugu. Hori ez dute esaten, Claro, esfortzua eta masajea jasotzen dena. Masajea eta la soterapia masajea. Ez da igual, Este masaje mota. Gero bazkaldu siesta pizkatu ze? Bai, ikasi. Hor ikasi, bazkaldu siesta eta gero horren beste ordu. Eta ja, arratzaldeko 8 hasian, da ja erremetauta dano, orduan deskantzatzea, hori izaten dinamika egun. Bueno, gure igerilari hauek badakit ez zer den olimpiko izatea, zer da, Markel? Olimpiada batzuetan egotea. Horrelako kirolari zingure duta eta. Gisa esan nahiko surrealista da. Igeritzi azkenian, 1 metro dira, ez, beste guztietan bezala. Baina nian egotia beste kirolari guzti horiekin eta gisa esan pasada bazan. Bila olimpikoan bizitzen dana edo espiritu hori, zaizu espiritu olimpikoa esaten dana, nik bizi izan neban. Eta esplikatzia zaila da, ez? Ni boltekin batera, Nadalekin izketan. Izar olimpiko hietakoren batekin, anekdota bereziren bat, edo ikusi zenuela derrepenten izterrakit, hortxata bat edaten, edo zerbait berezirik? Olakorik ez, baina, egisa esan, han egotia beraiekin izketan normal, niretako anekdota da. Gero pentsatzen dut herrialde bakoitzak bere antolatuko duela, baina nola izaten da? Kirolan arabera edo selekzioka? Alegia,
zuk Espaini ordezkatu behar zenunez, zeibitze zinean, Espainiko beste kirolariekin? Bai, bueno, azkenian... Edo igerilariekin. Bi olimpikoa ziren torre asko, eta torre bakoitza da herrialde bat. Bai. Orduan, bakaro, gu torrian geguazen, hori Nadal, Gasol, eta kirol guztietako Espainiak ordezkaria. Eta politxa zan be bai, ze, bueno, zu baskaltzera zoiazen eta mundu guztiko jendia. Eta gero zoiaz, eta, bueno, baina, zure taldekuak, beste kirola, beste kirola, azkenian, ekipua ginen, bueno, Espainiako herrialdea. Saludatzen zenitu, SFL, horrela, que pasa, bol? Beran onduan egon nintzen, baina, berakin izketan ez neba. Rafatxu! Bueno, gazte handidan, ari zarete entzuten Ander Romarate eta Markel Alberdi, beraiek igerilariak ere badira, eta hori gainera, bueno, betirako izango zarete, ez da, aritu edo ez aritu, igerilariarena betirako eramango duzue, baina ikasleak ere badira, eta langileak ere bai, eta nola esperientzia mordoa daukaten kontatzeko entzuten ari zareten bezala gaur, PPLTI egunean, hariko zarete ikasleen aurrean, ez da? Zuen diskursoak badira motibanteak edo inspiratzeko modukoak, Ander? Bueno, azkenean gu kontatzen duguna gure esperientzia da, eta alegintzen gara pixka transmititzen ez, ikasi duguna gure bideo honetan, baina beti gure esperientziatik, ez? Eta, bueno, segura aski norbaiti balioko zaio azkenean kontatzen duguna, eta zertarako seguro balioa dela. Bai, beti, olako kemena duten mutilak, komeni dira. Ez diat, hola eta hola. Elkarrizketan amaitu horretik, nik esan nahi nieke, nire ere komeni zaite mendi pixka bat jasotzea, zen nik justu Markel eta Anderren kontrako bidea hartu. Alegia, orain arte ikasle izan naiz, lanean ere aritu naiz, iritsi da momentua dena alde batera utzi eta igeriketan buru belarri murgiltzeko. Lana ez duzu era bat alde batera utzi, Antxon. Pixka-pixkatik ez du. Orain hasiko naiz. Bai, gomendiorik igerilari hasi berri honi. Un buen bañador edo. A ver, zuk eixo. Gomendio bana eskatuko dizuet, favorez. Nik pazientzia. Igeriketa azkenien da kirolua. Baina Antxonentzat edo guretzat, Antxonekin. Pazientzia denetzako, bai. Hainbeste ordu entrenauta nik uste dut Antxon, egongo dela oian etxandan denbora guztian, eta ez da bela kasurik ingo. Uste dut oso gomendio importantea dela, igeritako baino jantzia gehiegi ez igotzea, ez? Hori errore komuna da. Ez estutzea gehiegi. Ez, igotzea. Igotzea gehiegi. Bai, ez estutzean kartea, alegia. Itxuria ez da oso politxak. Pazientzia. Begira, barkatu jo motzon, ze gauza kontatzera etorri diren PBLD egun ontara Markel eta Ander, eta ze gauza kontatzen jarri dituzun orain, baino jantzia gora eta baino jantzia bera. Hortaz hitz egingo dugu gero. Bueno, gaur hitzaldia, besteak beste, Anderrek eta Markelek hemen, Orona Ideo Kampusean emango dutena suerte mutilak eta eskerrik asko gurekin. Eta zelan jundan goi bilbide hori azaltzen dutena. Eta demorarik izan ez dute gaur PBLD-ean aurkeztuko dituzten proiektuak ikusteko edo... Oraindik ez, torri gara eta irratian zain egon gara, orduan espero dugu gero gure hitzaldian ostian pasio bat ematia eta dauzan proiektuak ikusteko aukera ukitzia. Eta momentuz giro ona ondo tratatu dizute irratian eta bar edo? Bai, dana ondo, jende asko ikusten da, giro oso ona eta bai, dana gurekin oso ondo gondira eta itxura ze antolakuntza kristona da, así que oso ondo bai. Zuk Ander, zerbait gaitzeko edo? Ez, hori, lehenengo aldia da hemen dagoena eta gisa esan, hasi berria tokisa iruditu jata kristona. Eta gero bai, hemen irrati izan oso gustora egon gara, eta hori, gero ikusiko ditugu proiektuak, gukitze egin da gero, eta geroko hitzaldia bai, igual ikusiko ditugu. Así que egisa esan nahiko, oingoz behintzat, esperientzia politxa. Ados. Mi esker, gero gu ere arituko gara PBLD-ean aurkeztuko dituzten proiektuak begiratzen eta taldeekin hizketan. Hemen jarraitzen dugu PBLD-ean Orona Ideoko kampusean. Eta gurekin daukagu ikasle talde bat, kaixo egunon? Ze zenbaki talde zarete? Zehazki. Ez da git. 8. taldearekin gaude? 18. taldearekin gaude. Ze kampusetik zatozte? Goierriko kampusetik. Goierriko kampusetik, eta ze proiektu ekarri dezute gaur? Lehen urten genuen proiektu bada, da sumobot bat. Dala robot bat, beste roboten aurka borrokatzen ibiltzeko. Eta zera baten horren diseinu eta landu behar izan genuen, eta gero ja fabrikazioa. Eta zein zan planteatu zizuten erronka edo arazoa? Erronka zan txapelketa bat ingo zela, robotena, haien arten burukan egituko ziena, doio baten, hemen ikusten den doio hontan, eta hortako robot bat eraiki behar genuela. Eta pixka eta azalduko diguzue robotak ze pieza dauzken edo nola funtzionatzen duen? Hola gainetik? Alde batetik dauke zati mekanikoa, izango zela barruko parte guzti, motorrak eta eusteko dauzken elementuk. Gero beste batetik daukegu atake sistema, dela hemen ikusten da palanka hau. Horren asmoa dela beste aurkari altxa eta gero zintan bitartez gaina irotzeko.
eta gero dauzkegu trakzio sistemak, dira bi orugak. Bi aukera zeren ogurpilekin edo orugakin, eta guk aukera genuen orugakin ikia, guk uste genulako eraginkorragoa izango zela. Eta gero daukegu PLC-a edo armairu elektrikoa izango zela ja, mando batekin funtzionatzeko edo automatikoki funtzionatzeko inbarreko sistema guztia. Eta robota testatu duzue? Bai. Hor bideo baten ezakit hemen dan. Ikustea, nola borrukain genuen azkeneko gunen, eta orduan hor atazan, atabarreko. Beste robotak nola maituzun? Beste robotak gaizki, gureke bai. Zuena de bai, baina ja konpondu dezu eta gaur txukun daukegu hemen. Gaur nahiko txukun daukegu, bai. Neba zu martxan jarriko, pixka baita. A ber. Bueno, hau da atake aurrena. Eta gero, trakzio sistema, alde bat eta bestea, aurreratzea. Mai gainenez gehiago ibili behar bazpare. Eta hau da rezeptorea, eta mandokin nola kontrolatzen dugu. Gero batzuzken beste aukera batzuk, zala automatikoki biltzeko. Zal karratu bat seitzea automatikoki, edo zinta bat jarrita, zinta horren ibilbidea jarretzea. Eta ez zizuen beldurre ematen robotak ja pixka eta adimena hartzea eta gero, Ez, horren beldurrik ez dunduk emitzen. Lan txukun egin dezue, baina hainbesteako de... Hainbesteako ez guai. Bueno, bideo bat badukazue orduan erakusteko robota funtzionamendun. Bai. Ados, 18. taldean bideo ikusiko dugu, behaien robotakin, eta gero beste talde batzukin jarraituko dugu hemen, PBLD-ean, Orona Ideo Campusean. Esan, inbigauela ospitaleko laginen sistema ordezkatzeko metodo bat. Egia esan, sistema hori dalako garestixa eta komplexua. Eta orduan, malguki baten bidez, sistema hori ordezkatzeko zerbait, ordezkatzeko sistema bat sortzia esasun zuen. Eta proiektu hau, ikusten duzuen moduen bizatitan dau banatute, lehenengo partea izingo zan jaurtigailua eta bigarrena orga. Hemen zehazki jungo zian, esaten dugu zan lagin horrik. Eta honek, ordezkatuko hauen sistema pneumatikoa, gaur egun garestia dana. Hoize da. Eta ze zailtasun topatu ditezue proiektua garatzeko orduan? Zein izan da erronka nagusia? Hasiera baten, ziginan eskeitakin da diseinua zehaztea oso zaila izan zen eta nahi genuen sortu gauz bat barrila diferentia, eta orduan kostatu zitzaigun zehaztea diseinue. Hori izin zen zailtasunetako bat, hor paragitzen zen apurtxu bet, onantza, arantza diseinuakin. Eta bestalde bai, guk sortu gaben diseinuan, adituekin hitz egin ostian bai izan gaben, irudeko piezak, izango dira resistentiak eta esan zuen bai, no seke, baina gero jarri gabenean konturatu ginen zuhurtasun gutxi zaukiela eta apurtu izan eta horren diseinua berri bat datu behar esan gaben. Baina lortu dezue eta emaitzakin gustora. Hori de. Lortu genuen desmuntagarria izatea, zehazki 3 segundutan desmuntatu daiteke, eramangarria izatea eta erosoa, así que pozik lortu dugun emaitzakin. Mi esker, eta oraintxe ikusiko dugu momentu batean proiektu honen bideoa, eta gero berandugu jarraituko dugu talde gehiagoren proiektuak erakusten.
eta hainbat ikasle pasa dira didatikan. Zer moduz moldatu dira Mondragoneko ikasleak? Bastante ondo. Gaur goizean guk 4 orduko zuzeneko atein dugu hemen eta 3 lehiaketa egin ditugu. Claro, normalean lehiaketakuk telefonoz egiten ditugu, baina gaur nola jende pila bat zebilen hemen gure mailaren bueltan ikasleekin egin dugu. Eta 3 lehiaketetik 2 lehiakideak sariak eman ditu. Osea, bastante ondo. Bai, ondo moldatu dira. Eta zu fotokolean aritu zara ikasle batzuen proiektua begiratzen, ze kontatzen zuten ikasleek? Bai, egia da, eta hori kurioso iruditu zait eta komentatu dut, izan dela nik orain arte ikusi duten fotokolik adimentsuena. Ze normalean fotokoletan izaten da farandula asko eta parranda asko, baina gero fundamentu gutxi askotan. Eta kasu honetan, fotokol bat 3 ingeniarirekin konpartitzea zoragarria izan da. 3 arima izeneko proiektua, berriz ere errepikatuko dut, sagardo botella berritu bat, eraberritu bat aurkeztu digute, eta politxa da, izu, ikustea ikasleek ikasten ari diela, eta dauzkatela aurrera begirako proiektu batzuk, eta oso polita dena. Mi esker biei, eta beranduago jarretuko dugu PBLD-an gertatutakoak ikusten. Hau barkatu hau noiz emango duzu hau? Hau zuzenean ematen ari gara, zuzenean gaude hemen. Ze montaje klasea Sekulako montajea, sekulako montajea. Hau ikanagarria. Alberdi kamaran zangitu errealizatzen, zorionak, sekulako ari zarete egite. Hemen gaude beste ikasle talde batekin PBLD-an Orona Ideoko kampusean, barkatu. Zein da zuen proiektua, kontatu pixkat? Kasu honetan, gure proiektua izan da robot filogiatu bat egitea. Zertan datza hau, adibidez, imaginatu Amazoneko almazen erraldoiak gauzak maniatzeko eta leku batetik bestera maniatzeko hainbat behikulo erabiltzen dute. Mota honetakoak, kable bat jarraitzeko prestatuta daude. Kable horretan seinale bat sartzen da, frekuentzia determinatu batetakoa, eta robota sintonizatzen da frekuentzia horri eta bakarri horri kasu egiteko eta horrela kablea jarraitu bere bidea lortzeko. Adibidez, imaginatu daukazuela 1000 robot. Bakoitza dabil kamino batetik. Eta ezin dira txokatu. Dauka hemen, hau da infrarrojo zentsore bat, eta detektatzen badu obstakulo bat, gelditzen da. Orduan, adibidez, kruzatzen bada robot bat, geldituko da bestia, eta gero berriro jarriko da martxan. Hau da injektorea, kendu portatia. Hau da injektorea, hau sartzen du sintonizatuan da hainbat frekuentzietan. Zirkuita honek sortuko du. Orduan, honek emango dio tentsio bat eta frekuentzia bat. Gero, hemen barruan, bi plaka hauek dia kotxeak dioen frekuentzia jakiteko. Guk pasabanda, 1 kilohertzioko pasabanda bat jarri dizkiogu. Orduan, hemen erdin egongo da kable bat, eta segun eta ze frekuentzia den, kotxea jarrituko du, edo ez. Hemen ikusten zuen, bideoan, nola kotxeak jarritzen duen bere ibilbidea, atera gabe. Ibilbidetik ez ateratzeko, bi bobina dazka. Bi objektu txori hauek bobinak dira. Orduan, bi bobina horrekin lortzeguna da tentsioa neurtzea, eta tentsio hori bobina batek bestea baino handiago baldin bada, horrek esan nahi du kotxea zentratu da ez dagoela. Eta kotxea zentratuta ez baldin badago, kotxea giratu egingo du. Eta hola lortzen dugu kotxea ibilbidetik ez irtetzea. Agian orain ikusiko dugu zuen bideoa eta hobeto ulertuko dugu modu praktiko batean ikusita zuen proiektua. Mila esker, gero jarraituko dugu proiektu gehiagorekin.